Ikusten duzu goizena. Izenez Imanol Lizeaga naiz, eta ondan 4 urte honetan, hemen auzo udaleko alkate izatea tokatu zait. Eta 4 urte honetan hasierak izan ziren, nahiko zailak, eta bildur pixka batekin, kezka pixka batekin hasi ginen, baina 4 urteen ondorian ikusten esan dezakeula ibilbidea ona izan dela, oparoa izan dela, eta batiko da gainea auzo honentzako hainbat onura ekarri ditzazkela ikusi dela, guri hala iruditzen zaigu, eta iruditzen zait auzoak hala ikusi dula, eta lehen bezala aurreko aldin ez genuen gu bere burua zuzenean aurkeztu, baizik eta auzoai eskatu zitzaien, auzotarrei eskatu zitzaien, izendatzia edo izenak ematia, beak egok ikusten zituen hautagaiak hautagaien bost izen eman zitzak. Eta aurreko 4 urteetan atea ginen taldia, ni buru nintzala, eta oraingoan gutxi gora bera paretsu berdintsu gertatu da. Alde batetik, gero izan liteke egindakoekin gustua gehatu dian seinal izan liteke batetik, beste alde batetik, hor gaudela jendea eta segitzazu zuek, eta horrek bere arrisku ere badu, guk ez dugu hemen iraunkortu nahi, ez da gutxi joike, eta aldi hortatik lantaldian jende berriare sartu da, eta gutxinez hurrengo aldi bateko beste biria beste batzuk ikasi dezaten. Gehien bat, aurreko legintzaldin hasi ginean, azpiegituratan da hutsune asko zeuden, eta batzuk zertu ditugu, nolabait asetu ditugu, pelota plazakin, aterpe batan epelen indakua, hemen bekaldian hasi genduen urzikinen bilketantzako urbanizazio bat martxan jarri genduen, eta orain tokatuko zaigu hasteko ohi bukatzia, horren bigarren fasia edo burutzia. Eta hortaz gainea, azpiegituratan beti izango dira hobetzeko gauzak, eta beste aldetik sendotu nahi dugu bizikidetza hemen auzun, adineko jendiekin hainbat programa abian jarri zian, eta aurreare hoik indartu, eta iruditzen zaigu jendeak gustu hartu ditugula, eta hoik indartu nahi ditugu. Eta baita beste alde batetik gutzako esperientzi erabat berria izan da, erkidego autonomosun lehen da bizuko izan geha, bakarra ginen, eta Hernaniko udalakin harremanak onak izan dira, baina hainbat gauzetan araudi baten bierra edo funtzionamentu araudi bat finkatzeko premia ikuste dut, eta hoire 4 urte hoietan urrunkuntzako ere ondo landuta eta finkatuta utzi nahi genuke. Han justu nibizi nahizen kasku hartan, eta auzo osua hartzeun arrondoko gain hortatik hasi, eta horko beste gain batzuk eta lepo batzuk igoingo mendiaino, tontorreaino dikuan mendikatetxo hori netzako oso toki berezia da. Hortik alde batetik geografikaki referentzi guztik ematen zizkitzu, itxaso aldekuk, Oiartzun, Aiako Harri, beste aldetik Ernillo aldea, Naparro aldeko Arano Goizueta, beste ia zeaino ikuste dira, Laruneaino, mendik, eta horrek nolabait referentzi geografiko bat ematen dizu, lehi hortaz aparte lasaitasun handia ematen dian tokitea da. Nolabait inguruan parte zehala sentitu dazteit. Eta hortaz aparte, inguru hortan aztarna megalitiko asko daude, eta horrek ni asko inkitzen hau. Gure aurrekun aztarna hori seinalio ikorri ikustia, hain presentzia oso nabarmena iruditzen zait, eta pixkat gertuetu ikin naula, gure aurrekoa eta natzako oso leku esanguratsua da, eta ikusten auzoentzako ere oso referentziak dira. Lehen esan denakin lotuta,
nahi mendin ibiltzi asko gustatzen zait, eta nik uste hemen hainbat mendi buelta oso politia gaudela, eta geho burutu litezkela jatetxe batian, sagardutegi batian bukatuta, eta lehen esan deten aizegiz, horko mendi zehai salioi, txontxorroik, oin ingurun oso buelta xamurra eta politia dago, eta geho, esan bezala, zehan batekin, otordu batekin, hemengo jatetxetan sagardutegi bukatzea, nahiko plan simplia eta topikoa da, baina ez da txarra. Gainera badu aberastasun historiko aldetik eta hor dauden aztarna megalitikoik eta nik uste pixkat jantzi jeutela zehoire ibilbide hori. Bueno, historin ziar izango zian, gertutik ezautu ez dituguna, gaur egun badia, bai musikari, bai idazliak, baina berriro topiko eta bueltatuz txirrita aipatuko ezin utziko dugu, ezta? Bere batipat bertso paperetan da jaso duen arek utzitako ikuspegila garaia hartatik jasotakua, nahitzako bolara batien gainea, bai Let eta Balberdek argitaratu zituen ian 76an haren bertsuik, nahitzako nire bizimodun mugarri izan zen txirritan ezautzia haren ikuspegila, eta bai zuen humore aldetik, bai Euskal Herrien ikuspegiti, sozial ikuspegila, entzako oso garrantzitsua izan personaio. Bat esan bihar balitz, dudik ez, San Antonio eguna da hemen egun seinalia ez da. Hani gumetatik batzet, ilusio hondiz eta bizitza genuen egun hori, eta garai batien gainea kanpotik goizetik eta beste jende pila etortze zen, eta horko girua eta oso umetako oroitzapena dira, baina gaur egune anetzako oso egun politia da, jai hartzet, justu egun horrekin, hemen bueltatzen, egun pasader bat eiteko, eta hoi epatu beharko denuke bai. Bueno, esan behar da, ereino Otzuarri izatea ez dela sentipen bakarra, auzua luzia da, errekan ziar, eta auzune sakabanatu asko daude, eta epel eta bastolatik hasi eta goiko pagoaino, enotzu bakar bat ez da, baina gehiago dira. Baina eraberian, erreka zoko honek sentipen bateratu bate emate digu. Eta, beste hainbat toki rural ingurukuk, hoxe dute ezberdintasuna, ez dela kale girua, batzuntzako ez da hona izango, beste batzuntzako bai. Hala ere, azken aldi honetan kaletik hainbat jende etorri honea bizitzea, bizimodu moldi hau atseginago zaiolako. Gu hemengo agapatia naturakiko gertutasun hori, eta hori pixkat gustatzen zaiguna eta lasaitasun gustatzen zaiguna, eta baita izaera jakin bate. Jendian izaera ez da berdin herri txiki batian, kalian, hemen auzu honetan eskola txiki bat daukagu, daukagun eskola txikitako da, eta hor umien harremanak ikusi besteik ez du, desberdinak dira, kaleko eskola hondikin alderatzen dugu. Tarteko adin desberdinekoen arteko harremano, eta gauzoik beste kale girun ez dituzu alarkitzen, eta netzako ipagarri dira, eta bere alde ona badute dudik gabe.